Eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat. Lau hilabeteko mobilizazio mugimenduaren eta hilabete eta gutxiko etenaren ondotik erreten erreformaren kontrako borrokak hitzordu berri batuk gaurko egunerako deitu den grebarekin. Borroka ez da bukatu eta eztabaida ere ez, Eliot talde parlamentarioaren ekimenez erretreta hartzeko adinaren atzerapena indargabetzeko lege proiektu bat Frantziar parlamentuan eztabaidatua izango baita, ekainaren 8an intersindikalaren arabera, lege proposamen honek lehenengoz Asanblada Nazionalari bozka bidez erretreten erreformari buruzko iritzia ematea ahalbidetuko dio. Asanblada Nazionalean pasako balitz, senatuan bozkatua izan beharko litzateke ondotik. Eguerdion guztioi 12ak pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan Frantziar estatuko pentsio erreforma hizpide. Erreforman jasotako hainbat neurri erretiro adina atzeratzea edota pentsioa kalkulatzeko arau berriak martxan jartzeko hainbat dekretu argitaratu ziren atzo Frantziako aldizkari ofizialean. 250 manifestazio deitu dituzte gaurko Frantzian eta Ipar Euskal Herrian pentsioen erreformaren kontra. Pentsio erreformaren kontrako aldarriak kalera itzuli dira berriro, bai Ipar Euskal Herrian, bai Frantzian. Erretiro adina 74 urtetik 74 igotzen duen lege reforma, apirilaren erdialdean sinatu zuen Parisko gobernuak. Maiatzaren batean milaka pertsona mobilizatu ziren erreformaren kontra eta manifestazio masiburik izan ez bada ere, protestak jarraitzen duela baieztatu du berriz ere. Guk duguna ere da proiektu bat, gizarte proiektu bat. Erraitea, guk aldarrikatzen duguna da erretreta sistema publiko eta duina guztientzat. Gure ustez alternatiba hori Euskal Herritik Euskal Herriarentzat eraiki behar da. Zeren konturatzen gira, azkenean historiak guria jasoia emaiten digu, Pariseri ez diogu konfientziarik egiten eta ezin dugu ezer itxoin haien gandik, beraz, bagoaz konfrontaziora estatuarekin. Macronek 49.3 artikulua erabili zuen legea indarrean sartzeko bozketa galtzeko beldur zelako, eta dekretuz onartu zuen erreforma Frantziako gobernuak. Ostegunean pentsio erreformaren aurkako beste eztabaida bat izango da Frantziako asamblean. Izan ere, Eliot taldeak lege proposamen bat aurkeztu du erreforma bertan bera usteko, eta proposamen hori izango da osteguneko bilkuran eztabaidatuko dutena. Grebaguna izan dute berriro iparraldean beraz eta intersindikalean onartzen ez dut ere, labek ere deitu du astearteko mobilizaziora. Sindikatuek gainera argi dute tinko jarraituko dutena. Nekatuak emaiten dugu, ene ustez guk erakusten ari gira, ez garela nekatzen, determinatuak garela eta segituko dugu erretreta erreforma kendu arte. Frantziako polizia antiterrorista gazte bat atxilotu zuen atzo Baionan eta beste 14 Frantziako hainbat hiritan. Hasieran ez duten adierazi zergatik atxilotu zituzten, baina atzoko gauean Frantziako zenbait hedabidek adierazi zuten 2022ko abenduko ekintza ekologista baten harira atxilotu zituztela adi. Nazioa goizeko 6etan gertatu da, gure lan konkretuki, hemen gure semearetak. Polizia sartu da bortxaz, sartu gabe, autea utziz, eta aurkeztu dira polizia antiterrorista bezala, eta inungo informaziorik eman gabe. Dakigun arabera, 10 tokitan, 15 pertsona atxilotuak izan dira, eta hoietariko bat Euskal Herriko militanteak. Atxilotuak militanteak dira eta mugimendu sozialetan implikatuak. Hemengoa, Kilmen, borroka sozialetan ere implikatua den militantea da. Errepresioaren aurka, atxilotuak askatu. Eta Ipar Euskal Herrian garela larun batean ezoiko biltzar nagusia egin zuen Euskal Herria baik eta hartan kide gehienak Frantziako senaturako hauteskundetarako ezkerreko aliantza bat osatzaren alde azaldu ziren. Horrekin hautetsi abertzale bat senatura bidali eta proiektu politiko abertzale ezkertiar, ekologista eta feminista indartu nahi dute.
EH bai ez da sekulan aurkeztu senatorial hauteskundeetan. 2020ko egi hauteskundez geroztik, hauteskunde lortutako emaitzeri esker, senatorial hauteskundeetara joaiteko indarra emaiten digu. Horiei esker lortu dezakegu gure proiektu abertzalea Pariserat eramaiten. Hauteskundez ere Euskal Herria Bilduk jarraikortasunaren aldeko apustua egingo du Espainiako gortetako hauteskundetan aurkeztuko dituen zerrendetan. Zerrenda aurkeztu zuen atzo Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak, adi jarraian xehetasunetara. Zerrendaren inguruko lehen planteamendua da jarraikortasunaren aldeko apustua egitea, bai? Uste dugulako oso lan ona egin dela legislatura honetan Madriden, zentzu askotan. Uste dugu balore ziur bat izan garela Madriden. Uste dugu gure babesa politika sozial aurrerako hoiei oso baliogarria izan dela eskubideak berreskuratzeko Euskal Herrian eta Euskal Herritarrek eskubideak berreskuratzeko, eta zentzu horretan gure lehen erreflexioa eta gure lehen erabakia mahai politikoan izan du da jarraikortasuna ematea gure zerrendei. Bestaldetik maiatzaren 28ko hauteskundeen ondoren iso, euren arteko akordioa berretxita EAJak eta PSek ez dute PPren menpe soilik egon nahi. Elkarrekin Podemosen aukera ez dute baztertu nahi. Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiak gonbidapena egin dio ezkerreko koalizioari Gasteizko udalean eta Gipuzkoako batzar nagusietan akordioak egiteko. Euskadi Irratiko Faktoria irratsaioan emandako elkarrizketa batean adierazi du haientzat ere onuragarria litzatekeela. Anduezak ez du zalantzan jartzen, Eider Mendoza jeltzalea izango dela Gipuzkoako aldun nagusi eta Maider Etxeberria sozialista Gasteizko alkate. Bi alderdien arteko akordioaren arabera bietatik boto gehien duen zerrendako hautagaia babestuko dute batak zein besteak, baina bi erakunde horietan ez dute gehiengo osorik bermatua oraingoz. PPek edo Elkarrekin Podemosek ziurta ditzakete bi inbestidura horiek. PP babesteko prestago, baina bi aukerak irekiak izatea irudikatu nahi dutenez, Elkarrekin Podemosen gaineko presioa handitu egin da. Hala ere, Elkarrekin Podemoseko iturriek adierazi dute ez dituztela bilera batera deitu ere egin. Era berean, David Soto Elkarrekin Podemoseko Gipuzkoako batzarkideak irmoa adierazi du eskaera hori gezurra dela. Elkarrekin Podemosek berretsi du ez dutela babestuko EAJarekin osatutako gobernurik. Gaineratu du gauza bat dela EAJ-PSrekin gai jakin batzuetan zenbait akordio egitea, eta beste kontu bat gobernu akordioak osatzea. Presioaren jakitun koalizioak gogorarazi du ez dutela bermatu ez Gasteizen ez Gipuzkoan Euskal Herria Bilduren hautagaien alde bozkatuko dutela. Inbestidurak ziurtatzeko beste aukera PP da. Eskuineko alderdiak argi utzi du Euskal Herria Bilduren gobernuei atea itxi nahi diela, baina EAJari eta PSeri harrokeria zaritza leporatu die, ez baitute bilera bakar batera deitu. Hau bison arteko lehia bat zelakuan jarri zuten maigainean hauteskunde hauek, eta Euskal Sozialistak ederki asko utzi dugu, eta gainera lehen esaten neban moduan, oindala 4 urte irabazi genituen lekuetan berriro ere irabazi egin dugu, 3 leku gehiagotan berriro be irabazi egin dugu, eta gainera Gasteiz gobernatzeko aukeria dakagu. Beraz, nik uste dut Euskal Sozialistak ederki asko utzi dugu, batzuek beti planteatzen dituzte hauteskundeak bien arteko lehia baten moduan, eta azkenean guk
hauteskunde kanpainan esaten genuen geroz eta importantiagoak izango garela, eta hori egiaztatu egin da hauteskunde hauek eta hori. Gaizlatuta berriz Espainiako Auzitegi Nazionalak 20 urteko espetxe zigorra ezarri dio Carmen Guisasola preso ohiari 1990ean Galdakaon egindako atentatu batean parte hartu zuelakoan. Atentatu hartan biziketa batean jarritako lehergailu bat leherrarazi zuenetak eta polizia bat hil zuen. Guisasolarekin batera epaitu zituzten Oskar Abad Palacios eta Jose Ramon Martínez eta errugabetzat jo dituzten haien kontrako froga bakarra polizia etxean egindako deklarazioa zelako. Lehenago ere epaitu zituzten Guisasola, Abad eta Martínez atentatu horrengatik eta Auzitegi Nazionalak errugabetzat jo zituen delitua preskribatuta zegoela iritzi ziolako, baina Auzitegi Gorenak baliogabetu egin zuen epaiura eta epaiketa berriro egiteko agindu. Bigarren epaiketa horren ondorioz iritsi da orain jakinarazi duten zigorra. Auzitegi Nazionalaren zigor arloko bigarren sekzioak aintzat hartu du bidegabeko luzamenduaren aringarria delitua duela 33 urte gertatu zelako eta auzibidea duela 10 urte inguru ireki zutelako. Guisasola 1990ean atxilotu zuten eta 1998an espetxean zegoelarik eta erakundetik egotzi zuen. Oso kritiko agertu zen etaren jarduerarekin eta Langraiz bidea izenekoan parte hartu zuen 2008tik aurrera. 2014an libre geratu zen espetxean 24 urte eman ondoren. 25 urte bete ziren atzo ertzaintzak Ina Zeberio eta kidea hil zuenetik Gernika Lumon egindako sarekada batean, baina haren heriotzaren ingurua barrako oraindik argitu barik daudela uste du Egiari Zor Fundazioak, eta kasua berriro ikertzeko eskatu du 12/2016 legearen bitartez. Ainara Estaran Fundazioko kideak uste du bertsio ofiziala zalantzan ipintzeko arrazoiak daudela. Gainera salatu du giza eskubideen urraketa izan daitekeen hori egin zuen indar polizial berak ikertu zuela Zeberioren kasuan. Ertzaintzak bere burua ikertu zuela alegia. 12/2016 legeari jarraikiz, kasua ikertu daitekela argudiatu du Estaranek eta erakundei eskatu die halaxe egiteko. 1978tik 1989 izandako motivazio politikoko indarkeria egoeretan giza eskubideen urraketak jasan dituzten biktimei aitortza eta erreparazioa emateko legea da hori. Bestaldetik hezkuntzari helduta, Eusko Legebiltzarreko Hezkuntza Batzordean lege proiektua zorrozteko eragileen ekarpenak jasotzen segitzen dute. Besteak beste, Beñat Amenabar Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza Fakultateko dekanoa eta Nagore Ipina eta Carmele Perez Mondragon Unibertsitateko Hezkuntza Fakultateko irakasle eta ikerlariak izan ziren atzo batzordean legeari zein zuzenketa egingo lizkieketen zehazten erne. Azken bola honetan kezkaz ikusi ditugu zenbait errealitate, eta horregatik azpimarratu nahi dugu gure ustez Euskal Hezkuntza Sistemak dituen erronkei modu arduratsuan eta justuan erantzun nahi badie, eredu publikoak izan behar duela ardatz. Hezkuntza eskubidea bermatu nahi bada behintzat. Tokian tokiko hizkuntza proiektuak definitzea komunidadearekin batera izan be hezkuntza testuinguru bat da. Eta komunitate guztiaren ardura da hizkuntz perfil hori lortzea. Transferentziak egiteko modua, hizkuntzak ikasteko eta irakasteko modua da sakondu behar duguna irakasleekin. Bai, ikuspegi hori oso garrantzitsua da. Hezkuntza proiektua eraikitzen lagunduko diguna, ezta? Eta kontuan izan, prozesu bat izango dela. Horrez gain gaur eta bihar hasiko dira selektibitate azterketak Hego Euskal Herrian. Nafarroan 3.822 ikaslek egingo dituzte probak eta 6tik batek bakarrik hautatu dute ereduan. Gaur eta bihar artean hasiko dira selektibitate probak esan bezala, gaur Nafarroan eta bihar Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan.
Gipuzkoan batxilergo eredu guztien dako derrigorrezkoak diren ikasgaien azterketak egingo dituzte gaur gaztelera eta historia goizean eta hautatutako atzerriko hizkuntza bat arratsaldean. Euskara, fisika, artearen historia edo biologia bezalako ikasgai zehatzen txanda bihar eta etzi iritsiko dira. Hautazko ikasgaien azterketak nota igotzeko erabiltzen dira eta ez dira nahitaezkoak, hala ere, azken urteetan gora egin du atal horretan izena ematen duten ikasleen kopuruak 2019an ikasleen 7% egin zuen eta aurten 12%. Lan gatazketara bueltan greba eguna izan zuten atzo Michelin multinazionalaren Gasteizko eta Lasarte Oriako lantegietako langileek eta sindikatuek adierazitakoaren arabera ekoizpena guztiz geratzean lortu zuten zentro bietan Nerea Garcia. Goizeko 5:00 hasi dira lehenengo elkarretaratzea Gasteizko eta Lasarte Oriako lantegietan. Gasteizen zentraleko iturriek El Correo egunkariari adierazi diotenez, ekoizpen lerrotan 83%ko jarraipena izan du grebak. Arabako hiriburuan kokatuta dagoen lantegian 3.300 langilek lan egiten dute. Kamioientzat eta obra publikoetako ibilgailuentzat gurpilak egiten dituzte. Gasteizen gutxiengo sindikalak egin du greba deialdia. Hau da, ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek langile batzordearen babesik gabe. Komisiones Obreras, UGT, CESIP eta CCM sindikatuek osatzen dute gehiengo sindikala. Azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuten, baina ez dute lortu. Gipuzkoako lantegian berriz 500 langile daude. Kasu honetan lana uzteko deia langile batzordeak egin du. LAB, Komisiones Obreras, UGT, ELA eta CCI sindikatuek hain zuzen ere. Lau greba egun egingo dituzte ekainean eta uztailean, gainera goizeko 9:30 auto-ilara bat osatu dute Lasarte Oriako kaleetan. Michelinek 12% soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldateko kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Arabatik Gipuzkoara labanak eskuan sortu dute Gipuzkoako ostalaritzan lege hausteak salatzeko plataforma. LAB eta ESK sindikatuek eratu dute eta lurraldeko ostalaritzako lan hitzarmen berria betearaztea izango da haren helburua. Pasaren maiatzean, Gipuzkoako ostalaritzako hitzarmen berria sinatu genuen eta modu kritikoan esan genuen, naiz eta pozten ginen hitzarmenarengatik ezinbestekoa zela hemendik aurrera hitzarmen horren aplikazioa bermatzea. Beraz, plataformaren helburua inaplikazioak sortu ditzakeen abusuzko egoerak salatzea izango da. Horretarako protokolo bat eratu dugu eta kasuan kasu egoera bakoitzari egokien dagokion irtenbidea bilatuko dio. Eta Gipuzkoatik Nafarroara lurraldeko azken berria gureganatzeko Leire Martinez kazetari dugu kameraren beste aldean. Eguerdion, Leire. Kaixo, Karo, zer moduz? Kaixo, tira, lehenik eta behin makroetxalde eta zarituko gara, Leire, bai ede odietak Kaparros onduen makroetxaldaren handitzaren aurkako helegitea aurkeztu dute, zer gehiago dakigu? Hori da, makroetxaldeen aurkako plataformak bi helegite jarri ditu Nafarroko gobernuan, izan ere, bai ede odietako enpresak Kaparrosoko ustiapena handitu nahi du eta horretarako aberek dituzten hondakinak tratatzeko proiektu bat aurkeztu du. Baina plataformaren arabera, bai ede odi eta entrepresak egingo duen handipen hau, legearen mugak saihesten ari da. Nazioarteko ingurumenaren eguna dela eta makrogranjaren aurkako Nafarroako plataforma osatzen dugun 15 erakundetatik hemen elkartu gara. Nafarroako gobernuko landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilaritzaren ebazpenaren aurkako bi gora errekurso jartzeko. Ebazpenetan, Nafarroako gobernuko departamentu honek baimena ematen dio esnetarako behi hazienda ustiatzeko instalazioa eta hondakin organikoen biometanizazio instalazioa
nabarmen aldatzeko. Eta Iruñera joko dugu orain Leire, izan ere hilabete bat besterik ez da falta Sanferminetarako giroa atzematen hasi alda. Bai, eskalerika famatuan gaude, gaur eskainak 6 ditu, eta justo gaur Sanferminak iristeko hilabete bat da, justo hilabete barru egongo gara ja festari hasiera emanez, eta gutxi faltanez hasi dira Iruñan ere jaien azpiegitura montatzen. Gure gibelean ikus ditzakegu ja entzierroaren hesiak nola paratu dituzten, bertzalde ere udalak Gaztelu plazan egingo dituen kontzertuak iragarri ditu, horien artean ETS Domirenia Gris, eta bukatzeko ere Enrique Maia gure alkateak iragarri du Osasunak txupinazoa botako duela. Hilabete falta da munduko festa hoberenei hasiera emateko. Eta dagoeneko azpiegiturak paratzen hasi dira hiriko zenbait zokotan. Horietako bat, Sanferminetako entzierroaren hesia da. 858 metro biltzen ditu. Gaseko ikuiluetatik zezen plazarainoko bidea egiten du. Funtzioa eraikinak ez dauden tokietan, zezenak ez pasteko balio du. Hesia gainera bikoitza izaten da. Tartean, mediku udaltzain zein kazetarien bidean zehar, pasteko aukera izan dezaten. Udaletxea itzinean dagoen hesiaren pusketa hau hiria bisitatzen dutenendako atrakzio turistikoa izaten da, eta gainera selfieak egiteko toki paregabea. Eta hesiarekin batera, udalak Sanferminetako kontzertuak iragarri ditu. Gaztelu plazan joko duten taldeak, Ana Mena, Merina Gris, ETS, Fangoria, Dani Fernández, Funzoan Babiloud, La Señora Tomasa eta Lágrimas de Sangre izanen dira. Hori gutxi balitz, Iruñeko alkateak errandu, Sanferminetako txupinazoa Osasunak jaurtiko duela. Sanferminetarako elementuak bilduz doaz, eta iruindarrak festarako irrikitan dira. Gainera bada beste berri on bat Iruindarrentzat eta Osasuna zaleentzat, ezta Leire? Hori da, datorren pasaen barkatu. Aurreko igandean Osasunak ligako azken partidua jokatu zuen eta gainera Europako txartela irabazi zuen. Izan ere Gironaren kontra 2-1 irabazi zuen. Budibirren 2 golak, armarriak dantzan paratu zituen, eta momentu honetan Sanfermin giroa eta Osasunaren irabazi guzti hauen giroarekin hiria zoragarri dago. Ondo da, Leire, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Aio, izan ongi. Eta bestelako ospakizun bati erreparatuko diogu orain, izan ere 10 urte bete ditu gure eskuk, orduan erabakitzeko eskubidearen alde dozenak herritar bildu ziren Fikoan, eta itxaropen eta ilusioz gure esku dago ekimena aurkeztu zuten orain gure esku dena. Horixe ospatzeko unea da honakoan, baita ere herri honen etorkizunari begira beharrean jarraitzekoa. Josu Etxaguru gure eskuko bozeramaila dugu kameraren beste aldean, eguerdion. Eguerdion danoi. Kaixo, tira, 10 urte, baino ez, Josu, 10 urteotan erabakitzeko eskubidearen aldeko giro berri bat eragin duzue, ospatzeko hartu duzue tartea baita ere, eta ekitaldia prestatu duzue hilaren 8irako Portugaleten okerrezuan abil, konta iguzu zein da egun horretara begirako asmoa? Ondo zabiltza gainera justu lotu naiz zuekin eta Maika Telebistarekin Portugalete bertatik. Hain zuzen ere balanketa horretan ari garelako,
Eta diozun moduan, 10 urte baino ez, burujabetza prozesuak luzeak izaten dira, eta urtez urte ekinez ekin, alduntzen jarraitzen dugu. Urratxez urte hauetan badugula zer ospatu esango nuke, eta esango genuke gure eskutik. Garai batean gatazkatsua zen erabakitzeko eskubideaz jardutea konplikatu xamarra zenean orain naturaltasun oso hitz egiten ari gara. Eta aldarrikatzeko jaio ezkinen ez da bai egiteko eta gauzatzeko, hemen gaude. Eta hemendik lotzen nahi naizen momentu honetatik eta leku honetatik ere, halako gogorapen bat etorri zait, esanez hemen ere agerraldi txiki bat egin genuela hain zuzen herri galdeketak egin genituenean. Beraz, badugu zer ospatu ostegun honetan. Hala da, izan ere erabakitzea ariketa konplexua izan da, baina harri dago horretan herritarrak direla protagonista nagusi. Gure eskoko kideek itsasargia gogo eta prozesua burutu duzu orain gutxin. Labur gogoratzerik baldin bada ez, ardatz nagusiak zeintzuk diren? Nik esango nuke lehenengo eta behin gure eskuk egiten duen eta jarraitzen du proposamen hori euskal gizarteari bideratzen Euskal Herri osorako proposamen bat dela. Gure esku bere burua eragile subiranistatzat jotzen du. Herri erronka gisa planteatzen du kontu guzti hau eta erabakitzeko prozesu hau irudikatzearena. Elkarrekin egin beharreko bidea da. Eta baita ere, nik esango nuke, herri akordio zabalen aldekoa. Eta honi lotuko nioke burujabetza materialak eta burujabetza formala lotzeko alegin nagusi bat egingo dugula datozen urteetan. Aipatu duzu hor bidea tarteka, ez? Orain zein da erronka nagusia ez dakit, ez? Epez hitz egiten dugunean, ez? Askotan hitz egiten dugu nola prozesua berez luzea bada, 10 urte baino ez, hortik ere badatorri zena, hala ere? Zeintzu diren, urrengo urratsak. Urrengo urratsak, badago kontu bat ekidin ezina dena. Eta bata da herri honek duen erabakitzeko borondatea. Eta berandu baino lehen egokia litzateke horri irtenbide bat aurkitzen saiatu eta lortuko bagenu. Egin ditugu gure eskutik 10 urte hauetan erabakitzeko eskubide aldarrikatzeko hainbat eta hainbat ekimen. Tartean eta seguruenik irudikatu gendun bi gizakate horiek izan dira mugarri. Erakutsi dugu baita ere herritarrok gai garela 208 leku diferentetan herri eta eskualdeetan herri galdeketak egiteko, eta baita ere aldarrikatu duguna da, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoko legebiltzarrean, behar dituguna dela tresnak, erreferendum hori gauzatzeko tresnak. Bera, datozen urteetan, prozesu hori irudikatu beharra dugu herri gisa. Horregatik esaten dugu herri erronka dela, eta eperik norbere buruari jarri gabe, baina adostasun asko josi beharko ditugu berriro, eta guztion artean erabakitzeko bide hori eta prozesua nola egingo dugun irudikatu. Hori urrats garrantzitsua izango litzateke datozen urteetan. Eta mobilizazioen aldetik edo jendearen atxikimenduaren aldetik bide horretan beste hitzordu bat badugu aurtengo turrean, dena prest alduzue? Dena dago prest. Eta egia da gatozela Pirinioetako bidea argistatzetik, 300 gailur argistatzetik, eta orain turrean sartuko gara. Eta turrean sartzen gara gure relatoarekin, da gure ustez relato bakarra den horrekin. Kontua ez da aurreneko 2 etapak leku batetik igaroko dirala eta gero beste estatu batera pasatuko dirala, ez. 3 etapa horiek eta beste etapa bat ere, hor Siberuako herrietatik eta igaroko dena, Euskal Lurraldeetan emango den ekimena da. Beraz, horretan guk aldarrikatzen duguna da, 7 lurraldez osatutako herri bat garela, eta turra aukera polita izango da, guretzat ere nazio arteari begira, bideratzeko mezu hori. Azken batean, herri bat garela, erabaki nahi dugula, eta horretarako nahi duguna da ikur gisa erabilita, ikurrin uholde bat sortu, baina ez hasiera eta bukaeretan, edozein bazterretan. Beraz, hemendik ere, gure balkoi eta inguruetan ikurrinez jostea,
dena ikurrinak izan behar dira, eta ikurrin horrek, ikurra den horrek eta proiektatzen gaituen horrek, saia gaitezen guztiok kalean aldarrikapen hori eramaten. Bai kalera eta nola ez nazioartera. Bada, datozen hitzordu horietara jendea txikitu dadin, mezua azalduta hemen utzi behar dugu konexioa. Josu, eskerrik asko gurekin gaur tartea hartzeagatik, arrakastatxoa suertadia egiteke den bidea eta hurrengora arte. Seguru arrakastatxoa izango dela eta zeuk ondo esan duzun moduan, herritarro gara edozein prozesu burujaberen motorra. Eta hori, sinestu behar dugu oinarritik eragozpenak eragozpen, baina gure esku dago. Eskerrik asko. Zuri. Eta honekin iritsira gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko, beraz ez zaitezte urrutikoan, laster baikara buelta. Gaurko saioan, etxe bizitzaren arazo edo aferari helduko diogu. Alternatibak bilatuz, alternatiba kooperatibo edo kolaboratiboak jarriko ditugu mahai gainean. Etxe bizitza oinarrizko behar bat da. Eta horren ondorioz, eskubide bat herritar guztiontzako, betetzen ez den eskubide bat. Etxe bizitza ondasun bat bihurtu da, merkaturatzeko ondasun bat eta negozioa egiteko ondasun bat, eta horri alternatibak bilatuz, elkarlanak daukan garrantzia azpimarratuko dugu. Badakizue, ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Haupa, gutatxas gara, Paperezko Tigrea abestia entzutera gonbidatzen zaituztegu 11 telebistan. Musikaz bizi saioan. Amabiterdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako hemen dugu gurekin Imanol Tellerian, parte hartuz ikerketa taldeko kidea eta baita ere Euskal Herriko Unibertsitateko Politika, Zientzia eta Administrazio saileko zuzendaria. Ondo etorri? Eskerrik asko. Gurera, eta tira, gaurkoan ez, orain gutxi burutu zuen nazioarteko jardunaldi batzuk izango ditugu izpide, partaidetza ikerketa ekintza eta garapepen komunitarioari buruzkoak hain zuzen ere, ez? Izan ere askotan etortzen zaizkigu hasteko agian, ez? Zer nolako pertzepzioak ditugun herritarrok erakundeekin, bere horretan eta asko ez ikusten dugu behintzate artikulu ezberdinetan ez nola, txikipen geroz eta txikiagoa badaukagun, alaxe da? Bueno, lehenengo, bai jardunaldi hauetan eta orokorrean parte hartu ikerketa taldean, parte hartze elektorala ez dugu lantzen, ez? Baina argi dago parte hartze elektoral eskasa hori desafekzio demokratikoaren seinale bat dela, ez? Eta, bueno, askotan ere ikusten dugu desafekzio horren atzetik, ikusten dugu nola elite ekonomiko eta politikoen interesak dauden, eta haiek inkluso bultzatzen dutela. Gure kasuan, beste parte hartze motak aztertzen ditugu, parte hartze politikoa, baina ez partidista edo ez elektorala. Eta kasu honetan, han ekimen kolektibo ezberdinak, garapen komunitarioa, ikerketa ekintza parte hartzaileak, kontsultak eta abar ikertzen ditugu, bai.
Egia da agian parte hartza zitzaiten dugunean ere, ez, falta zaigula jakitea, ez, zer edo zemateko parte hartze ezberdinak eta, bueno, ez, modalitate ezberdin horiek baditugun, ez, eskuragarri edo behintzat ezagutzeko, eta zentzu horretan, ez, aipatzen zenuen nola parte hartze politiko ohiko horretatik ez haragoko beste hori hartzen duzuen edo hartu duzuen aintzat, eredu horiek geroz eta ohikoagoak dira? Bai, bueno, hori esan behar dugu, hori ez, 4 urtetan behin boskatzea, hori partaidetza elektoral hori da, askotan esaten dugu minimoen demokrazia, ez? Minimoen demokrazia, hori, honek herritarren desbinkulazioa handia sortzen duena, eta baina, bueno, badagoela demokrazia bera pensatzeko beste modu edo beste eredu batzuk, ez, zuk esan duzun bezalan. Eta han, arlo akademikoan eta maila teorikoan behintzat, kontzeptu batzuk, ez, demokrazia deliberatiboa, demokrazia parte hartzailea bera, demokrazia zuzena, izan daitezke horietako batzuk edo eredu teoriko horiek, ez. Han helburua edo asmoa da minimoen demokrazia hori zabaltzea edo sakontzea, batzutan erabiltzen ditugun termino horiek, ez? Baina hemen arazo badaukagu nolabait, ez? Eredu teoriko edo akademiko horiek ere zehaztasuna behar dute, lurra ikutu behar dute, ez? Eta lurra ikutze hori edo horretarako badaitugu mekanismo eta prozesu parte hartzaileak, ez? Eta han, bueno, bai mekanismo, bueno, eta prozesu ezberdin, mota ezberdinetako esperientzia asko dauden, ez? Ez dakit adibidez garapen komunitarioarekin lotuta plan komunitarioak edo gizarte mugimenduak ekintza autonomoak, bultzaturiko ekintza autonomoak, gobernantza arloan, hau da, politika publikoen diseinuan bere, ere, politika publikoak diseinatzeko modu parte hartzailea eredu eta esperientzia eta mekanismo ezberdinak daude, baita politika publiko horiek kudeatzeko prozesuak eta dinamikak, edo, inkluso, lehen aipatu dudan beste eredu teoriko horretan, ez, demokrazia zuzenarena, herri kontsultak edo kontsulta instituzionalak, ez? Bateria handia da, holan mekanismo eta prozesu asko, batzutan ere, esaten dugu holan ordena jartzea zaila da, baina, lehen esan dudan bezala, importantea da ez geratzea bakarrik ekarpen teorikoetan, baizik eta hori errealitatearekin kontrastatu, ez? Eta, esan dezakegu gure kasuan, bai jardunaldean eta ikusi duguna edo ikerketa taldea bezala, ez, gure papera edo rola izan beharko zen, hau guzti honen azterketa kritiko bat egitea, ez? Jakiteko eredu teoriko horiek nola funtzionatzen ari diren errealitatean ere realitatea soziala eta instituzionala konplexua eta oso ezberdina da, ez? Eta nolabait pentsatu behar dugu nola hobestu prozesu eta dinamika hauek demokrazia hobeago edo handiago edo sakonago bat egiteko. Ez, aipatzen zenuen ez badira prozesuak nun gizarte baten ertze hainbatetan, ez, txerta daitezke, baina horrek lurrartzea, ez, nola ematen den ari erreparatu behar zaio, aipatu zuere tarteka, ez, agian arlo instituzionalean, edo gobernantza ereduetan, ez, errazago ez dakit ikusi geneztaken, edo ez, horre azken urteetan hainbat udaletatik esaterako, ez, ekonomiarekin lotuta gian, parte hartze prozesuak bultzatu dira, horiek nolako arrakasta edo izaten ari dute? Bueno, adibidez, bai, tokiko administrazioan, tokiko gobernuan, udaletan, eta ez, aurrekontu parte hartzaileak oso zabalduta dagoen mekanismo edo izan da, ez, azken urtetan. Berez,
ez dakit esatea, modan jarri diren edo modan dauden edo, baina, berez, aurrekontu parte hartzaileak, sortu ziren Porto Alegren, 80 hamarkadan, eta kontuan hartu nolabaitan PT langileen alderdiak bultzatuta, eta honen asmoa zen nolabait politika distributiboak eta justizia soziala bultzatzea eta indartzea, ez? Gaur egun, mekanismo hau oso interesgarria da aztertzeko hau, kolore guztietako alderdiek egiten dituzte aurrekontu parte hartzaileak, ez? Eta adibide gisa, ondo dago, ez? Adierazteko lehen esaten nuena, berez guretzat importantena gakoa ez da zen mekanismoa egiten den, baizik eta zelan edo nola egiten den, edo nola gauzatzen den mekanismo hori, ez? Eta aurrekontu parte hartzaileak, berez, izan daitekela tresna bat errealitatea eraldatzeko eta inkluso hori, ez? Politika banatzaileak indartzeko, justizia sozialaren bidetik, edo izan daitekela bebai mekanismo bat elite politiko eta ekonomikoak zuritzeko, eta bere politikak aurretik hartutako politikak edo erabaki importanteak zuritzea halako mekanismo batean. Orduan, ikuspegi kritiko hori nik uste dut, oso importantea dela, batzutan nik esaten dut ez izateko aurre iritziak, baizik eta aztertzeko sakon eta ondorioak ateratzea mekanismos edo prozeso ikusita edo ondo aztertuta. Bai, ez, gainera hortaz aparte besteak beste demokrazia erreskatatzeaz ere aritu zineten jardunaldietan, zein dugu egoera ez, edo zergaitik hitz potolak ere badirelako. Bai, ez dakit erreskatatu edo desagertzen ari den demokrazia, baina, bai argi dago, eta hori atera zen jardunaldietan ere, ez, esango nuke nik, betiko demokrazia liberala, ez, hainbat aldiz, edo betidanik gizarte mugimenduetatik kritikatu egin duguna, nolabait arriskuan dago eskuin muturreko gorakadaren eskutik, ez? Eta horrek horrekin lotuta, ez? Baita borrokan hainbat urtetan ere, eta feminismoan ikusteut kasu ona da bebai hori ikusteko, ez? Demokrazia liberal hori arriskuan daiteke, baina baita horrekin lotuta lortutako eskubideak, ez? Eta kasu honetan, kuriosoa da nola feminismoaren kasuan batzutan, orain dela 10 edo 20 urtetako lortutako konsensuak berriro borrokatu edo defendatu behar dutenak, ez? Hemen, analizi ez dut egingo nik horren inguruko dinote analizi sakon bat, eskuin muturreko gorakadarena, faktore eta aldagai asko daude eta konplexua da analizia, baina ematen du nahiko argi dagoela hainbat ikerketan eta eskuin muturrak jakin izan duela gizartearen hainbat ezinegonak bereganatu eta noski bereganatu eta erabili gero babesa eta botoak lortzeko, ez? Eta, eta han, alde batetik horiek lortutako boto horiek eta gorakada hori importantea da, baina botoaz aparte edo gobernatzea lortu edo ez, eskuin muturrak edo beste edo eskuin alternatiboa deitzen dena, hau espektro ideologikoa da, ez bakarrik eskuin muturra klasikoa, baina garatzen ari den, zabaltzen ari den eremu ideologiko zabalagoa, ez? Eta nik uste dut beste garaipen bat ere lortzen ari dela, eta da borroka kulturala ideologikoan ere bere diskurtsoak plazaratu eta protagonismo eta ez dakize puntutaraino hainbat gaietan inkluso hegemonikoa bihurtzea, ez? Naiz eta potere instituzionala politikoa ez eskuratu, ez? Eta
eta horren kontra, ez, zer, edo horren kontra, nik uste dut alde batetik, lehia elektorala handago eta importantea da, eta han borrokatu behar da nolabait beste alternatibak ere eskaintzea gizarteari, jendearen ezin egon horiek aipatu ditugunak ikusteko, azalarazteko eta sentitzeko beste alderdi edo beste indar politikoek ere bere ganatzen dituztela. Eta gero, borroka kulturala edo ideologiko horretan, nik uste dutan, gizarte zibilaren eragileak, ez bakarrik gizarte mugimenduak, noski, baina horretaz aparte esango nuke gizarte zibila orokorrean baita, aurre egitea diskurtso honi bebai, eta balore eta praktika demokratikoak, eguneroko balore eta praktika demokratikoak nik esango nuke askotan egiten ditugunak ia konturatu barik, balorea eman, indartu eta konfrontatu beste diskurtso reakzionario eta antidemokratiko horien aurrean. Eta bide hori egiterako orduan, partaidetzan eta ez dakitez eredu komunitarioetan oinarritzen denez, bide horri heltzerako orduan, nondik ez dakitez, hasi behar dira pausoak, zer egon behar da oinarrian bertan? Bai. Bueno, argi dago, partaide parte hartzea, eta partaidetza horrela planteatuta, bai izan daitekela, bide horretan indartzeko, egia da ez bakarra, beste arlo batzuetan bebai, esan dugu elektorala, komunikatiboa eta hainbat egin behar dela bebai, naiz eta azkenean ere, danak nahiko loturik dauden, pensatzen dut nik, baina, jartzearen edo konkretatzen horrekin, bai, adibidez, garapen komunitarioa, garapen komunitarioan oinarritzen da kolaborazioan, eta nik esango nuke elkartasun eta kolaboraziorako baloreak praktikatzen direla, askotan diskurtsoa handirik gabe, baina praktikan jartzen dira, eta praktika hauek nolabait, esango nuke, funtzionatu daitezkela aterki bezala demokrazia eta justizia sozialaren diskurtsoak eta dinamikak babesteko. Eta hori gauza txikietan, esan nahi dut, garapen komunitarioko, auzoko edo herri txiki bateko edo eskola batean egiten den prozesu txikiak, esan nahi dut, batzutan hori kontuan hartzea, halako arlo txiki edo eremu txiki horretan egiten ditugun gauza guzti horiek, importanteak dira nolabait beste gizarte bat eta izateko aterkei hori beste eraso horren kontra. Bai, gainera justu eta lehentxeago aipatzen zenuen adibidarekin, eskuin muturraren edo eskuinaren asmo eta politiken gorakada horren arira ere nola agertzen zaizkigu orain behin batean, atzean ere aipatzen ziren ertzak edo baztertuta agertzen zaizkigun komunitate ezberdinak, nola txertatu horiek eta zer bide da horre egiteko? Hori bide asko zabalak eta ezberdinak, eta arlo eta logika ezberdinetan ere. Adibidez hori garapen komunitarioa aipatu dugu, baina baita gobernantzarena, lankidetzazko gobernantza edo gobernantza kolaboratiboa izan daitekela bebai. Esan nahi dut, hasieran ere aipatzen genituen lurra hartzeko modu mekanismo prozesu horietatik ere, bakoitzan ere pentsatu zelan bideratu dinamikak kalitate demokratikoa gauzatzeko errealitate horietan, ez? Gainera, lehentxeago ere aipatzen zenuen, zer nolako eskakizunak egiten diren mugimendu sozialetatik eta gero zer bide har dezaketen hor zelako kontraesanak ikusten dituzu zuek gehien bat? Nik esango nuke
arlo guztietan ere ditugula kontraesanaz handiak, ez? Eta askotan begirada edo mundu hau ikusten dugunean gizarte edo gizarte zibilaren ikuspuntutik edo gizarte mugimenduen ikuspuntutik, askotan ikusten ditugu instituzio edo administrazioaren kontraesanak. Eta egia da, asko daude, eta batez ere, gure administrazio publikoa eta potere politikoa instituzioena pentsatuta dago demokrazia ordezkatzaile batentzat, eta ez demokrazia parte hartzaile batentzat. Eta horrek esan nahi du demokrazia ordezkatzaile horretan herritarrak erabakietatik urrun egon behar direla eta profesionalek edo politikariek edo teknikariek erabakiak hartu behar dituztela. Administrazioa horrela dago pentsatuta eta antolatuta, baita barne inkluso funtzionamenduan ere. Eta hor, argi dago, naiz eta ideologikoki partaidetza bultzatu nahi, askotan eremu horretan dagoen jendea oztopo eta kontraesan hauek topatzen dituela. Baina, nik bebai esango nuke gizarte mugimenduetan edo gizarte zibilan ere kontraesan asko ditugula. Ezin dugu ere pentsatu modu oso nire ustez simplegi batean, non han gauza txar guztiak daudela administrazio edo instituzioetan eta gauza on guztiak daudela gizarte zibilean eta gizarte mugimenduetan. Gizarte mugimenduak eta gizarte zibila da bebai gizartearen izpide bat, eta han ere ikusten dira elementu askotan adibidez aspalditik feminismoak salatutako logika eta portaera matxistak, badaudela bebai ikuspegi klasistak, badaudela onartzen ez dugun arrazismo edo xenofobia naiz eta ez onartu, hori guztia hori ere badagoan, eta kontraesan horiek ere badaudela eragile ezberdinetan. Guk esaten dugu askotan, prozesu parte hartzaileak onak direla, transparenteak izateko denok, eta nolabait eragile bakoitzaren kontraesan edo arazo horiek ikustarazteko prozesuan bertan. Honekin etortzen zaigura ziurrenik alakoak lurreratu direnean eta aipatzen zituen desadostasun horiek agerian geratu izan direnean erreparatuko zeniotela asko ere bitartekaritza horri. Bai, zeni askotan ere baita esaten dugu, prozesu parte hartzaile batean edo gobernantza sare batean desadostasunik ez badago malo. Esan nahi dute azkenean, eta askotan ere ohitu garela nolabait eraikitzea espazio hauek bakarrik gure lagunak edo gu bezala pentsatzen dutenak egoteko. Eta ikuspegi demokratiko batetik aniztasuna egongo da, eta aniztasun hori baldin badago interes ezberdinak, kontrajarriak edo osagarriak ere egon daitezke, baina beti gatazkak egongo dire. Orduan, oso importantea da nola kudeatzen ditugun desadostasun edo gatazka horiek, eta hori gobernantza demokratiko edo kolaboratiboaren gakoa bebai, ez pentsatzea konsensu batera ailegatuko garela, baizik eta lortuko ditugula ezberdinen arteko akordioak gauzak aurrera eramateko edo kasu honetan esan nahi dut adibidez gobernantza sare bat baldin badago, politika publiko horiek aurrera eramateko. Eta alakoak sortzerako orduan ere, zurbil izan dugunari erreparatuta badirudi pandemia garaia bera, bai izan zela inflexio puntu bat, apurat guztiok gelditzera behartuak izan ginelako, eta egia da hor eredu ezberdin asko, edo behintzat
ezagutzen ez zituzten entzatez, txikitik, herrietatik abiatuta, hori komunitatean eraikitako ez hainbat eta hainbat adibidez berna saldu zirela, zer nolako erreparatzen diztu garai horri aipatzen ditugunez, hori parte hartze, eredu komunitario eta hoi begira. Bai, behitu guk berez eginen, parte hartu zen ikerketa taldean, ikerketa ezberdinak egin ditugu honi buruz, eta bat adibidez bai zentratuago gizarte mugimenduen erantzunan, eta beste bat, ni horretan parte hartu nuen gehiago, orokorrean gizarte zibilak edo sare komunitario ez formalak emandako erantzunetan, ez? Eta han, oso gauza interesgarriak agertu zitzaizkigun, ez? Alde batetik, ikusi genuen nola komunitateak edo jendeak badaukala edo izan zuen bere momentuan erantzun azkar bat emateko gaitasuna, ez? Gu hori aztertu eta hori ikusi genuen, gehienetan administrazioa baino lehenago edo azkarrago erantzunak emateko aukera edo emateko gaitasuna izan zuen, barkatu. Baina gero, han bai erantzun hori baita aztertzerakoan apurtxo bat sakonago, ikusi genuen nolabait erantzun mota ezberdinak egon zirela. Eta batzuk bai izan ziren nolabait oso puntualak edo nahi baduzu asistenzialistak momentuzko lan arazo zehatzako lan konpontzeko, baina egon ziren beste batzuk haratago joan zirenak, ez? Eta kasu horretan guk deitzen diogu holan, deitu diogu ekimen kolektiboa prefiguratiboa, ez? Eta azalduko dut zer den holan izen horrekin baina. Zera, han ekimen kolektibo prefiguratibo honetan, babesa edo zainketa egiteaz gain, nolabait, salaketa bat egiten da, hau da, injustiziaren salaketa bat egiten da edo salatzen da beste eragileak bere lana ez egitearren, pentsatu zerbizio sozialak esan daitezke, edo hezkuntza edo osasun zerbitzu publikoetan, ez? Eta gero, inkluso hirugarren elementu bata babesa edo zainketa, bestea salaketa edo protesta, eta beste, hiruki bat izango balitz bezala, beste bat kolaborazioa politika publiko hobeagoak egiteko. Eta han, kasu honetan, hori garapen komunitarioarekin oso lotuta dagoela, ze praktika hori garapen komunitarioan aspalditik egiten ari zen, betetzen ditu hiru elementu importante horiek ekimen kolektiborako. Hau da, komunitatea jendea gure artean babestu, zaindu eta erreparatu injustiziak eta elkartasuna zabaldu hori ez gertatzeko edo hori konpontzeko. Beste aldetik, salatu nondik datozen egoera horiek pandemian kasuan, baina pandemiak berak azalaratu zuena izan zen desberdintasun soziala, ez? Eta hortik dator injustizia kasu horretan, eta gero kolaborazioa politika publikoak modu kolaboratiboan bebai egiteko edo bultzatzeko, besteak beste askoz eraginkarroagoak izango direlako horrela. Zero jardunaldetan hortaz aparte ikerketa ekintzaz ere aritu zineten, ez? Aipatu ditugu beste horretan zelako erresistentziak eta aukerak sortzen diren kasu honetan ez zer nabarmentzen da. Betu, baian, ikerketa ekintza parte hartzailea oso tresna baliagarria izan daitekela gizarte zientziaetatik ekarpen interesgarri bat egiteko, ez? Eta gu gure ikerketa taldea horretan datza, hasieratik, sortu zenetik, eta adibidez daukagun EHUn partaidetza eta garapen komunitarioari buruzko master batean, ez? Han klabea, nik esango nuke, ez? Ikerketarako objektua, subjektua bihurtzen dugu, ez? Eta kontua da subjektu hau
gai izan behar dela bere errealitatea aztertzeko eta baita eraldatzeko. Hau, bueno, nik ez, hori Paulo Freirek esaten zuen, aspalditik esan zuen ez, eta berak esaten zuen hori, talde sozialak kontzienteak dira bere realitateaz. Ez dituzte behar gure zenbakiak, gure datuak eta gure grafikoak. Badakitela pobreak direla eta edo bazterkeria egoera batean daudela. Berak planteatzen zuena zen behar edo tresna metodologikoak behar dituztela komunitate edo giza talde hauek bere realitate hori eraldatzeko. Eta berriro esaten dutez, han ikerketa ekintza parte hartzailea guk behintzat ulertzen dugu edo planteatzen dugu bide honetan, tresna bat bezala, justizia sozialaren aldeko borrokak edo ekarpenak egiteko behintzat. Ez duena bada adibide bat, gero aipatu dituzu beste batzuk, ez, nola jardunaldietako ildo nagusi horiei ez, ekarpena egin, eta horiek aztertzeko ez dakit, askorako ematen du gai honek bere orokorrean, ez, eman ditugu pintzela batzuk, ez dakit honekin, ez, afera hauei helduta zein bide ikusten duzuen egin daitekeela, egin dezakezuela. Niri tokatu zitzaidan nolan agurtzea edo amaiera, jardunaldian amaiera holan parte hartzea edo agurra egitea. Eta esan nuen, gogoratzen dut esan nuen, eta nire beste lankide bat, Igora edo asko lan egiten zuen, nik baino askoz gehiago jardunaldietan, oso pozik bukatu ginela, baina oso nekatuta bai. Eta zentzu horretan ere zera animatu nahi genuen jendea, batez ere estatuko beste ikerketa taldeko kideak, Bartzelonan, Madrilen, Andaluziatik ere eta edo Zaragozatik etorritakoak, jende asko bai etorri zen Hego Amerikatik, eta han bai badaukagu Klaxoren bidez kolaborazio bat, ez? Baina, zer egin behar dugu? Jarraitu eguneroko lan horrekin, azken finean ere gure ardatza edo gure hiru hanka oso argi ditugu hasieratik, alde batetik da hausnarketa esan dezakegu akademikoa edo ekarpen akademikoak edo teorikoak egitea arlo honetan, hori, esan dezakegu unibertsitateko biblioteka edo bulegoetan egiten dana, baina gero formakuntza bai eta horretarako martxan daukagu partaidetza eta garapen komunitarioaren masterra, urtero lan, gero eta jende asko pasatzen dela hortik, tokiko administrazioko teknikari, politikariak, gizarte mugimendutako jendea, formatzeko eta oso giro polita interesgarria, praktikak egiten dira, eta nolabait formakuntza gero eta jende gehiago jorratuta eta edo espertuak izateko gai eta kontu hauetan, ez? Eta gero beste aldetik ere kontaktu hori gizarte zibila edo gizarte mugimenduekin eta tokiko administrazioekin ere, ez dakit asesoria edo kolaborazioa lana egiteko sektore edo eragile ezberdin hauekin, beti konpartitzen badugu balore minimo edo filosofia horiek bultzatzeko prozesuak bide horretan, ez? Ikusten dugu hildo hauei segida emateko badirela aukerak Euskal Herrian. Bai, asko, esango nukenik, gizarte mugimenduek, hiri mugimenduak edo gizarte zibila askotan erreklamatzen du, holan hau bultzada, demokrazia parte hartzailearen bultzada hori, eta administrazioetatik, administrazio batzuetatik ez asko, edo ez ebez, eta beste batzuetatik egia esaten, baita badago interesa eta gogoa sakontzeko eta bultzatzeko halako dinamikak eta esperientziak. Honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, Imanol, mila esker gaurrekin tartetxo hau hartzearren, hurrengo arte.
Eskerrik asko zuei, eta horren arte, bai. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo, Oskar eta biok hemen, Oskar eta Etxaun, TRB-tik, abesti bat aurkeztera gatoz, aurrekoan bizi musika saioan Electric Eyes kantua aurkeztu bagenuen, oraingoan Mikel Laboaren bertsioa, Baztan abestiaren bertsio elektronikoa dakarkizuegu, espero zuen gustukoa izatea. Eta gogoratu, bizi musika saioa oso saio bikaina dela, zeren gu bezalako artista bikainak ikus baitaitezke bertan. Beraz, ez galdu. Eta eskerrik asko. Agur! Bai, agur! Ez nago ziur, baina egun sentiarekin izango zen. Baztango bazterrak nere logelan hasi ziren, sartzen eta sartzen. Lekurik ezak nunbait desnatu ninduen, segituan jausi nintzen nun nengoen. Lehioa irekin nuen eta emeki Baztango lurrean, baztan baitan, baztan izan nintzen. Ordu bat pasata iritsi zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Maialen Ferreira eta Carmen Holanda, ondo etorri. Eta hasteko tira ez gaur 14. greba eguna dute Ipar Euskal Herrian eta Frantzian pentsio erreformaren aurkako borrokan bertan, ez azken mobilizazio handiak maiatzaren lehenean burutu zituzten eta gaur espero dute ez ikustea oraindik ere baden indarra ez pentsio erreforma honen kontra egoteko. Ez da egite irudirik edo zerbait ikusteko asterik izan duzuen? Bai, eta ikusten da ez azkenean erakutsi dute indarra ez dela hultzen, ez? Eta jarraituko dutela euren protestak, ez? 14. da. Behar bada Frantziako gobernuak pentsatzen zauen hau ahulduko zala, ez? Baina erakutsi dutenez, kaleetan jarraituko dute, eta normala da, ez? Ze azkenean badaz pertsona ugari, ez? Eta aktivista ugari, bai, eta mugimendu ugari horren pentsio dunen
erreformaren aurka, ez? Eta hori erakutsiko dute kaleetan. Ez bainera justu ostegunarekin ez bada hor aukera Liotaldearen partetik, Asamblea Nazionalean, ez, gai hau eztabaidatzeko, gero badakigu ez eman mekanismo existitzen diren frantses estatuan edo bertan, ez dalako trabak jartzeko, baina. Bai, hemen azkenean zalantzan eta eztabaidaren erdian kokatu behar dena da demokrazia konzeptua bera, ez da. Nik uste dut, 14 aldiz mobilizatu den herri bat modu masiboan, intensiboan, milioika persona mugitu dira, iritzi eman dute, gehiengo sozial nabarmen bat osatzen dute, eta horren aurrean zer egiten du Macron bezalako presidente batek, halako truko parlamentarioak erabili bereari eusteko, ez da. Kontu ez da bakarrik adina, erretiro adina. Hori baino askoz sakonagoa da, arazoa da, gizarte hauetan, 21. mendean nola gobernatu behar diren. Herriak bere burua gobernatu behar dute, edo halako aldizko Macron batek erabaki behar du gehiengoaren iritziaren kontra eta premia sozialen kontra. Nik uste hori dagoela. Eta impresioa daukat, Parisen aspaldi 78an ere pasada mendean egin ziren egundoko mobilizazioak eta dantza baten jarri zuten gobernua, De Gaulle garai hartan, orain Macroni agian gertadakioke halako zerbait. Nik uste dut benetan serioa dela demokrazia frantses, jakobino eta autoritario horren irudia dantzan jartzen ari dira, eta nik uste dut krisi larriago eta sakonago bat provoka dezakete. Ez ja erretretaren inguruan, baizik eta sistemaren beraren kuestionamendua planteatuz. Nik uste gai serioa dela, azken aldian gainera barne ministroak eta irainak eta insultoak besterik Gerald Darmanin barne ministroak, halako irainak eta insultoak besterik ez ditu erabiltzen erantzuteko, eta nik uste hori krisi sakon baten sintoma dela. Ez izan ere kasu honetan ere iragarri dute Asambleako presidenteak, eta gobernuko kideek nola trabatu behar baute trabatuko dutela, aipatzen genuen ez da lehen aldia, beraz hori bada herritarren motxilara gaitzeko beste harri bat gehiago. Bai, hori da ez. Eta gero beste gauza bat aipatzekoa da, 11.000 agente arituko direla martxetan poliziak, ez? Eta azkenean nire ustez operazio ikaragarria da. Eta horrek behar bada, nahi badauko, ez? Behar bada protestak violentoak direla erakutsi nahi izango dute, ez? Horrelako argazkiak edo horrelako bideoak ikusiko ditugu biharko egunkarietan eta biharko telebistetan, ez? Eta azkenean, hori da, mobilizazioa saputzeko nahi badagoela, ez? Eta azkenean, eurek violentoak erakusten badira edo violentoak baldin badira esaten badute, behar bada frantziar askok esango dute eurekin ez goaz, baina hori ez da egia, ez? Azkenean, lehengo mobilizazio gehienak baketsuak izan dira, ez? Eta azkenean nire ustez, hainbeste agente kaleetan egotea, zeo zer dauko. Bai, ez, herritarrek eskatzen dute mesez eztabaidatu dadila, arduratzen dituen afera edozein delarik ere, eta hauek asunetan ez, poliziarekin entzun dute, eta barne ministroa gainera ez, esaten zuen, atzerritik ultra ezkerti arrasko etorriko direla, eta ez, beharrezkoak direla, zenbat ziren 11.000 indar horiek ez, jartzea. Hori zebera. Begira, historia batzutan errepikatu egiten da, baina errepikatzen denean bigarren errepika hori parodia bat izaten da, ezta? Da orain, barne ministro honek, aipatu dudan Darmanin honek, parodia bat egiten du, justu, pasada mendean, 78ko mobilizazio famatu hartan, barne ministroak izaten zuen gauza, bera, hemen mugitzen diren guztiak, ils sont tous des juifs allemands, esaten zuen, hau da, judu alemanak dira, hemen atzetik dabiltzenak. Gauza bera esaten ari dira orain, kanpotik datozen agitadoreak dira. Milioika pertsona Frantzian ezin dira kanpotik datozen agitadore izan. Eta horrekin, parodia bat egiten dute besterik gabe. Nik uste arrazoia guztiz galdu dutela, gobernariek eta ari dira, aitzakien bila errepresioa
areagotzeko, ez da? Nik uste dut hori ez dela bat ere onargarria. Nik uste manifestariek arrazoia dutela, eta minimo, gutxienez, gobernu frantziar honek eta Macrone berak egin beharko luke seriotan hartu gaia, eta gaia da gobernatzeko modua bera, ez da? Eta hitzegin gizartearekin da gizarte ordezkari horiekin hitzegin da negoziatu seriotan. Gauzak aldatzeko, gobernatzeko moduak batez ere aldatzeko. Ze 21. mendeko despotismo bat sortzen ari dira, eta nik uste dut hori ez dela inondik inora onargarria. Beraiek galduko dute, nik uste jendeak irabaziko duela eta beraiek galduko dutela azkenean. Ez hori ikusteko dugu beraz, ez? Ostegunetik aurrera izan ere, badirudi bi posizioak jendearenak eta ez, agintarienak nahiko argi badirela. Bai, hori da ez. Baina, nik uste dut Macronek bere reformatan atzera botatzen bat bada, sentituko dugu boterea pixkat galduko dagoela, ez? Eta horregatik mantentzen da hainbeste eta hainbeste denbora horretan, ez? Ez dagoelako nahi, Frantzia gobernu agul bat erakutsi, baina azkenean kaleetan somatzen dana frantsesen realitatea, ez? Azkenean. Eta bera saiatuko da, demokrazia edo alderdi demokrata baten buru esaten denaz, bera izaten bada, markatu, eurekin elkartu beharko litzateke ez, eta mugimenduak behintzat entzun. Eta ez izan hain diktatoriala, non hemen protesta bat reforma bat jartzen dut, bai ala bai. Ez, beraz, adi egongo gara, eta 11.000 polizia aipatu ditugula, Bilbotik irtengo den turrean aldiz, 1.700 ertzain, eta 100 udaltzaingo, gehi, voluntarioak ditzen dieten, ez, beste hainbeste pertsona izango dira, Erkorekak egin du aste honetan iragarpena ala ere bai, ez da bai da, edo giro nahasi baten erdian egin duela, izan ere badira hainbat eta hainbat ertzain protestan, eta badirudi, apur bat, ez da bai da sozioekonomikotik edo hasi izena, ez? Arazo instituzional bat bilakatzen ari dela? Claro, baina begira, hemen nik uste dut parada hartu behar dugula aztertzeko hor sakonean zer gertatzen ari den, ezta. Orain Jaurlaritza oso haserre agertzen da, eta Urkullu berak egundoko deskalifikazioak egin nahi ditu mugimendu horren kontra, eta Josu Erkorekak esaten dituenak, ezta. Baina, errepara dezagun gauza bat. Orain dagoen ertzantza hori EAJaren semekutuna da. Hau da, beraiek sortutako ertzantza da hori. Eta beraien eredura gogoratu batetik Berroziak nola sortu zuten, hau da, etxe barrutik sortu zuten ertzentzaren enbrioia, ez da, Berroziak. Gero Erretolazaren garaiak etorri ziren, Luis Mari Retolaza. Eta ondoren gogoratu Juan Mari Atutxa. Hau da, gauza oso larriak besteak beste ejekuzio extrajudizialak, nazioarteko zuzenbidearen kontzeptuetan aipatzeagatik, ez da, beste izen gogorrago bat ere eman dakioke, baina esan dezagun ejekuzio extrajudizialak, Ina Zeberio Gernikan. Gaur da eguna oraindik, bai familiak eta bai abokatuek eta erakundeek, ari direla orain eskatzen argitu behar dela, ikertu behar dela, nola erail zuten ertzainek Ina Zeberio. Erail egin zuten Gernikan eta ospitalerako bidean. Hori argitu behar da, ez da. Txurko, hemen Begoñan, beste berriro ere, Ormazabal, beste ejekuzio extrajudizial bat. Gauza oso larriak. Geroztik, etorri da Erkoreka, eta ikusi ditugu ertzainak, negoziatu zen Estatu Espainiarrarekin. Zema Guardia Zibil dago ertzantza honen barruan, zema Polizia Espainiar, zema ultraeskuindar, hau diot ezagutzarekin. Euskal Telebistan agertu zen programa batean, tipo bat, ertzaina, berak aurkeztu zuen bere burua ertzain bezala, da ezaguna, kamiseta, eskuin muturreko kamiseta, Espainiaren aldeko pulserak, hau da, etxe okupazioen kontra ari den talde eskuin muturreko hori lagundu egin dute eta ikusi dugu nola elkarlana egin duten, hori guztia gertatu den bitartean isilik egon dira. Eta orain, noski ze gertatu da, beraien
semekutuna deskontrolatu egin zaie. Hori da gertatzen dena. Ertzaintzak behar du aldaketa sakon bat, behar dugu bestelako eredu bat, biztan da, behar da hor, ondo aztertu, lehen esan dudana, zenbat indar inteligentzia zerbitzutako eta ez inteligenteak, baina Guardia Zibila jatorriz diren, polizia eta Guardia Zibilen partaide horiek egiten duten hor, ikusi behar da eta depuratu behar da hori noski, da beste eredu bat egin. Ez hau, langileak greban daudenean jipoitu egiten dituzena, da aldiz beraien taldekoak 1.100 euro gehiago eskatzen dutenean txalotu eta utzi egiten. Hori da daukatena, baina beraie sortu dute hori. Jendarte aspalditik badabilela, ohartarazten, ertzaintzaren barruan badirela hainbat eta hainbat problema, aipatu dituzu orain batzuk, eta egia da orain hasi direla badirudi, agintariak, erkoreka, ertzainen burua baita ere, ohartarazten, nola arazo bat baduten, Ertzainen buruak esaten zuen saiatzen dela barrutik konpontzen eta ikerketa ere zabaldute Gasteizko tranbian gertatutakoaren aritik, hala ere ez dirudi horrek apalduko dituenik. Ni ustez monstrua geroz eta handiagoa egiten ari da, azkenean olako ultrak bazeuden ja. Hemen arazoa da ultra horiek boterea geroz eta gehiago hartzen ari diela eta orain mugimendua sindikala bat sortu dutela, eta nundi egon da ertzain agente horiek gure artean, eta hori azkenean batu batzek zen protestetan edo hainbat langileen protestetan ikusi izan ditugu, zer pasatzen da orain? Behar bada gizartea alako indar poliziaren aurka azaldu dala, eta alako indarra pandemiaren geroztik ere, pandemian ere hemen Bilbon asko pasau inzien, boter pixka bat ematen dut zizu, eta azkenean jendearen aurka agertzen dira, eta nire ustez ertzainera sartzeko barrerak geroz eta gehiago jarri beharko dituzte, Eura jartzen dute barrera fisiko ugari, proba fisikoak, baina psikologia testa oso erresa da. Eta gainera, nik badakitze ze ertzainan ezagutzen dut jendiak, eta testo horiek pasatzako klaseak hartzen dituzte. Hau da, badakite ze erantzun, naiz eta erantzun hori ez joan eurek sentitu edo eurek nahi dutenarekin, eta hori arazo handi bada, sartzen diez, eta gero boterea ematen ari gare ultra batzuei, eta botere hori instituzioaren aurka jartzen da, eta orain erkorekak eta lehendakariak eskuak burura eramaten dituzte, jakinez orain ertzain horiek ez dutela instituzioa ertzaintza errespetatzen, normala da. Ez Urkullu ere agertu da kezkatuta ertzaintzak duen itxura edo ematen nabilen, edo eman dezakeen itxuraren gatik. Urkulluk ez du zergatik harritu horrekin. Aldiz, paralismo bat egingo du, ze historiak asko irakasten du, ez da? Jakin behar dugu, ertzaintza hau ez da sortu Franco hil ondoren, Ertzaintza sortu zen, lehenengo jaurlaritzan hau da, Jose Antonio Agirre lehendakari zela, gobernu konzentrazio, gobernu hartan, gerra garaian hor sortu zen. Ertzaintza, ez da? Eta badago novela bat, Juan Luis Zabala idazlearena, Agur Euskadi, eta hor, Laugaseta personaia agertzen da, hain justu ere komandante izan zen agudariena, eta hain zuzen ere Gernikan preso hartu frankistek da Gasteizen fusilatu zutena, laster izango da gainera orte betetzea berriro, ekainaren 25ean modu ankerrean fusilatu egin zutena frankistek, ez da? Laugaseta berpiztu egiten da novelan, agertzen da gaurko egunetan, da harritu egiten da ertzantza ikusita, eta ertzantzaren jokabidea ikusita. Horre bazeuka motibo hori, harritzeko, baina Urkulluk ez, lehen kontatu dugunagatik. Hau da, Urkullu ari da azken aldian bereziki, hauteskundeen aurretik, eta ondoren ere ikusten denagatik, populismo merkea, eta oso merkea, eta populismo erlijiosoa gainera esango nuke egin nahian. Eta ez dakiz ze printzipio aldarrikatuz, baina ertzantza bereien kumea da. Oraingo EAJ-ko buruzagitzaren kumea da ertzantza. Hori horrela esan behar da. Eta zuzendu behar da, aldatu egin behar da, noski. Izena berak herri zaintza esaten badu, hori esan nahi du ertzantza, benetan herritarren zaindariak izan behar dute.
eta ez torturatzaileak izan diren bezala, ez langileen jipoitzaileak, eta ez da ere are gutxiago, erailketa extrajudizialak egiten dituztenak, garairik honenetan Guardia Zibilak eta Polizia Espainiarrak egin ohi dituen bezala. Eta ez da guztiz gruier gazta bat baliz bezala zuloz beteta eta Guardia Zibilen eta polizien arrak barruan, ez da. Nik uste dut horrek harritu beharko luke Urkullu, baina Urkulluk nunbait harridura almenik ez du horren aurrean. Justurain ertzainek bultzatu duten gatazka, euren berez lan baldintzekin lotutakoak, ez dira edonolakoak izan erakigu zen bateko prezioak jasotzen dituzten, gurean ditugun indar polizial ezberdinek 1.000 eurotik gorako 1.200 bueltako igoera eskatzen dute, badago jendea beste esparru batzutan lanean 1.000 eurora iristeko ere edonolakoak egin behar diren, eta eurek bintzat Erkorekak dio lasai dagoela turraren bueltan, arazorik ez delakoan egongo, ez dakit zergitzi nola iristen diozuen horri? Ezin da beste gauzarik esan. Ze turra ja badakigu, ez dakit 27 egun falta die bakarrik edo 3 aste eta orain, nervioso agertzen bada, gurentzat okerrago izango litzateke ez, baina ni ustez, eta atzoko agerraldian lehendakariak esan zagoen ez, autogobernua dagoela hemen jokoan. Eta autogobernu horri, ertzaintzaren boterea ezin dauela galdu. Eta azkenean, 1.000 euro gehiago eskatzea, 2.000 eta 300 euro kobratzen dituzten agente batzuk, eta gainera sindikatu ez aparte, euren badauki euren errepresentazioa eta eurek erabaki dute ze sindikatu da zen horrez, eta orain mugimendu hau sortzea edo jartzea kaleetan, ez dakit zelan sortu dan, eta ez dakit noraino helduko dan, baina azkenean, nire ustez, eurak, esan zuten atzo, lehen arazoa kanpoan zegoen, zipaioz deitzen zieten haietan, eta orain kaltea edo problemak barruan daz, eta eurek jakingo dute zelan isildu monstru hori. Ez dakit, eta ez duten gainera, jakin dute hasieratik arazoa barruan zegoela, polizia ereduan. Baina are gehiago esango dut, turraren kasuan, orain Erkoreka hor dagoa botatzen eta arroa agertzea, hori ere berriro propaganda da, turra antolatzeko modu egokiagoa, edo behintzat oso egokia izan ziteken, Euskal Herrian badago saletasuna handia, badaude taldeak, ziklismo taldea daude, herririk herri, eta horiekin kontatu eta modu ordenatu batean antolatu. Hori, hemen karrera asko egiten dira eta jende horrek egundoko protagonismo ona dauka, antolatzen bidetik bide nola joan, eta gero trafiko zuzendaritza bat beharko da, noski. Baina esate, hasta gizeman milaka polizia izango ditugu eta mehatzuka, hori arrokeria faltzua da, nik uste dut, beste metodo batzu behar dira. Aspaldiari gara esaten gobernu hau, jaurlaritza sistema hau eta PNV daukan sistema hau agortuta dago. Zarkitua eta kontraproduzentea da, nik uste, gatazka sortzen ditu osasun sisteman, hezkuntzan, orain ertzantzan ere bai, etengabe arazoa sortzen dabil. Hemen aldatu behar dena da gobernu eredua, gobernu modua eta politika egiteko. Frantzia Macronekin esan dugu, hori are larriagoa da hemen. Nik uste gobernu horiek aldatu behar direla, behar dute relebo bat. Bainera jendari ere kuriosoa egin zaio ez nola arkautiko bertan ikasten dabiltzanak bialiko dituzten ez dakit gatazka hau ustez erdi balitzera zerbait gertatuko balitz turraren baitan, ez dakit gainera Erkorekak ere gero harreta jartzen zuen jendartean adi biltzeko turre egunetan, nola hartzeko oporraldia ere badenez errepietan eta zer nolako problemak egon daitezkeen, hartzeko transporte publikoa bera, eta gu ibili gaitezan adi. Hori da, eta azkenean badaz zailtasunak herri horietan, eta herri pila badi, ia gehienak, Baina, gero bai, voluntarioak eskatzen dituzte, ez die jendia ez da apuntau. Ze azkenean, nor nahi dau voluntario gisa fatea alako organizazio batera, ze Carmeloke ondo aipatu dago moduan. Ez diete kasurik egin ziklisten elkarteei, herriko elkarteei.
Eta orduan, nire ustez, horiek voluntari izateko zerbait egin beharko zien eurekin, ez? Edo elkartu, edo bintzat, erabakiak hartu. Eta gero polizian, jarri dute gai terrorismoaren aurkako polizia batzuk, non ez dakitze zelan egingo dituzten, ez? Baina, hor badauki alako beldur bat, non hau perfektua erten bada. Ze azkenean mundu osoa, edo behintzat ziklista zale pilo bat hemen erne egongo dira zer pesatzen den hemen, ez? Ikusita, ez? Eta eurei ezai merezi hau perfektu ez izatea. Eta orain, euren barruko mugimendu bat, ertzain mugimendu bat, euren aurka agertzen baldin bada, hori kolokan jartzen da, ez? Eta hor dago arazoa, eta gero bai, herritarrek ez dakite turraren aurka, baina behintzat gestio honen aurka agertzen baldin badira, bai berdina. Turra eta karrera ziklista hauek ezin dira bihurtu gai polizial bat. Eta hori da nik uste orain Jaurlaritzak egiten duen akats larria. Berei daukate arazo bat, ertzantzarekin, eta bihurtzen dute hori populazioaren aurrean, guztion aurrean, gai polizial bat. Turra ezin da izan, gai polizial bat. Turra izan daiteke aukera bat, espero dut aprobetsatuko dugula, Euskal Herria munduaren aurrean agertzeko, da ezagutzeko. Eta gero, kirol bezala, benetan oso interesgarria da, nik urtero jarraitzen dut, aldudan neurrian Turra, eta ni bezala ikusten dut, auzoan da jente asko, ez da, orduan, nik uste dut Euskaldunok agertu behar dugula, batetik, kirol saletasun hori, modu alaian da positiboan, eta bestetik Euskal Herria agertu, hau da, hau Euskal Herria da, eta Turra hori da Euskal Herritik pasatzen da, mundu aurrean agertzeko aukera paregabea da. Ikurrin erraldoi bat egiteko prozesu badago abian, hainbat okitatik proposatzen da Euskal Herria agertzea, eta nik uste hori egingo dugula, baina polizia hor sobran dago. Horretan guztian, ertzantza hau sobera dago leku gehienetan. Hori da tamalez EAJak sortu duen arazoa. Eta arazo hori konpondu behar da, seguruenik EAJ gabe, eta beste gobernu batzutan egin beharko da. Bestelako bide horiek irekitze bidean, badaude aipatzen zenituen, gure eskuk iragarri dituen hitzorduak, beraz, horra deialdia lehentxago ere hitzein du Josu Etxegurekin, deialdia zabalik, eta ertzaintzaz gabiltzala, beste kontu bati helduta, aipatuko dugu orain ertzaintzak abiatutako ikerketa baten emaitzak galder barbado, eta Aitor Zelaiari 4 urteko espetxe zigorra ezarri dio Audientzia Nazionalak berak, asteburu honetan, igandean protesta jendetsua eginda Murrion, hause bera gaitzezteko, baita beste hainbat eta hainbat kontu ere, eta horiek gure ganatzeko badaukagu kameraren beste aldean Maialen Buruzan, Kerkeriari Stop plataformako kidea. Kaixo, Maialen. Kaixo. Tira aipatzen egon gara labur ikerketaren emaitzak, zerrari dira gazte arabarrak pairatzen? Bai, apur bat hori kontestuan jartzeko, kokatzeko 2019an hasi zen prozesu hau. 2019an Aitor eta Galder atxilotuak izan ziren, ertzaintzaren eskutan, eta Madrileran eman zituzten. Horren ostean espetxean egon ziren 6 hilabetez, eta aske utzi zituzten epaiketaren zain. 2021ko urtarrilean epaiketa izan zen Audientzia Nazionalean, eta bertan Angela Murillo epaileak 4 urteko espetxe zigorra, urtebeteko zaintzapeko askatasuna, eta 10 urteko inhabilitazioa ezarri zien 2 gazteei. Horren ostean 2 urte pasa dituzte errekurtsoak tarteko, Auzitegi Gorenak erabaki bat hartzeko, eta maiatzaren 25ean Auzitegi Gorenak bere azken erabakia eman zuen, eta bertan berretsi egin zuen apur bat Auzitegi Nazionalak esandako guztia, eta orduan Aitor eta Galderri berretsi egin die zigor hori edo kondena hori, 4 urteko espetxe zigorra, urtebeteko zaintzapeko askatasuna eta 10 urteko inhabilitazioa. Orduan hori 5 urteko prozesu luze bat izan da,
eta azkenean Aitor eta Galderren bizitza egon da oso baldintzatua prozesu judizial honek zituen pausu desberdinetara. Bai, ez, eta badukagu aipatzen duzun guzti hau alde batetik eta bestetik, ez, igandean aipatzen zenuten bezala nola baden Euskal Herriaren kontra egin den, burutu den beste eraso bat gehiago, ez, zer suposatzen du honek? Bai, guk balioan jarri nahi duguna da, azkenean Euskal Herriak eman duela pausu bat, ez, duela hamarkada luze bat beste testuinguru batean murgiltzeko, edo horren aleginetan dagoela, eta orduan badirudiela ez, batzuk oraindik iraganera kateatu nahi gaituztenak, iraganeko kontu batzuekin lotuta mantendu nahi gaituztenak, eta kartzelak ustu beharrean, oraindik ere kartzela horiek betetzen tematuta jarraitzen dutela, apur bat mendeku politika horre bidegabe horri eutxiz, eta guk esaten duguna da, Euskal Herriak eta Euskal Jendarteak pausu bat aurrera eman duela, konpromiso bidean dagoela, eta olako kasu hauek ez dutela gaur egun kabidatik. Orduan horretan hori da balioan jarri nahi izan duguna, azken elkartasun fase honetan, Euskal Herriak aurrera egin nahi eta behar hori duela, eta ankerkeria kasu hauen aurrean eta bizi izan ditugunen aurrean, Euskal Herriak badaukala gaitasuna aurrera egiteko. Bai, ez, baina zentzu horretan anakronismoa eta krudelkeria aipatzen zenuten besteak beste, esanguratsua bada ez, iruditan ikusten dugun modua nola adin, eta belaunaldi ezberdinetako ez, jende mordoa batu zen protestara, orain zein da egiteko dugun edo den bidea? Bai, orain azken elkartasun fase berri batean sartzen gara, eta naiz eta hori ez, azkenean denbora gure kontra jarri izan duen prozesu honek, guk nahi duguna da egoera hau eta denbora ere gure alde jartzea, eta Aitor eta Galderren bizitzak eta baita bere senide eta lagunenak, naiz eta zigor bikoitzarekin eman izan diren prozesu honen luzapen honengatik, guk denbora honetan zehar ere, ehundutako eta saretutako elkartasun eta babes hori nahi dugu lau haizetara zabaltzen jarraitzea, eta horretan berrestea, ez? Norbanako eta eragile guztiei dei egiten diegu, orain arte bezala, eskertzekoa izan da benetan jaso den elkartasun sare hori, jarraitzea adi etorriko denari, esan bezala, oraintxe bertan, Auzitegi Gorenak berretsi izan du sententzia hori, baina Auzitegi Nazionalak exekutatu behar duenez, bai atxiloketa bidez, edo notifikazio bidez emain daiteke azken pausu hau, eta horregatik hori ez, egindako bide luze honetan berresten gara, zabaldutako mezu guztietan, eta deia hori egiten diogu jendeari. Deialdi hori zabalduta eta atozenetara adi izango gara ere, eskerrik asko Maialen gurekin hitzaiteko tartetxo hau hartzarren eta hurrengora arte. Zuei. Tira ez, argi azaldu du Maialenek ez zein den egoera, zer bizi izan duen ez, herri honek ere, eta nola jarraitzen duen lako erasoak pairatzen. Bai, ez azkenean epaien ideologia pixu asko daukola oraindik ere, azaltzen dute olako kasuak, ez? 2019an hasi izan prozesua, orain arte egon dira, enbilo esaten den moduan, kasu hauen epaia edo erantzuna jaso nahian, ez? Eta azkenean, eurek salatzen duten tortura bat izan da eurentzat, trato inhumano bat sentitu edo pairatu izan dute, ez? Eta azkenean, hamarkada luze asko egonda herria honek. Beste testu inguru baten edo murgiltzeko, behintzat alegin joak egiten, ez? Eta azkenean ikusten da oso zaila dela aurrera fatea, olako kasuetan, epaien baten esku baldin badago pertsona batzuen askatasuna, ez? Maiatzaren 28 baino 2 egun lehenago, iritsi zen epaia ez dakite kasualitatea den ala ez, eta Carmen, nola erreparatzen diozu auzi honi? Hemen kasualidaderik ez dago, hori hasteko. Ez da, hor kasualidadetik urrun gabiltza tamalez.
Bueno, nik uste lehenengo gauza, aipatu behar dudana da, oso txalogarria eta ikusgarria izan da Amurrion egin duten mobilizazio hori. Benetan uste dut oso indartsu eta oso ona positiboa dela. Baina Amurrio puntu bada, nik uste edatu egin behar dela, ez da. Euskal Herri osora esango nuke, gero eta gehiago edatu behar direla halako erantzunak. Gero anakronia aipatzen da, edo anakronismoa dena. Hau, ez da, tamales ez da horrela, nire ustez. Tamales hemen arazoa sakonagoa da, hau da. Estatu Espainiarra bera zer da, hori da kontua. Iraganeko kontu bat berpiztu nahi dutena eta horrela enfoke hori ematen badiogu, geure burua ere engaina egin dezakegu zergatik. 2 hilabete barru egon daiteke berriro PP Vox gobernu bat, hori da amenazu serio bat, eta hori hor dago, ez da. Orduan, ez da kontua estatu honetan bertan iragana atzean utzi eta berriztu behar ditugula gauzak. Nik uste beste kontua da. Estatu honek, Angela Murilloz betetako epaile sistema bat dauka, Audientzia Nazionala bezalako, Gorena bezalako tribunala ditu, eta hor daude benetako arazoak nik uste, ez da. Egitura, estatu honetan gauden bitartean, alakoa gertatuko zezkiu behin da berriro. Ari dira fabrikatzen orain ere une honetan makroprozeso berriak. Jentea oso historia zaharrengatik epaitzeko. Eta desagertu zen aspaldi guztio dakien legez da beraiek berpizten dute eta alduten bakoitzean. Esan hori da estatua, ez da? Orduan, hori serioetan hartu behar dugu. Klaro, neurri bien bitarteko, hau da, estatu propio bat behar dugu, independentzia behar dugu euskaldunok, ez da tontokeria bat hori esatea baizik eta premie bat. Klaro, hori lortzen dugun bitartean neurrik hartu behar dira. Honetan zer? Bueno, elegiteak aurkeztu badago oraindik, elegite berri bat egiteko aukera, eta bitartean libre ustea eskatu, erreklamatu, exigitu, ez da hori batetik, bestetik, eskura ditugun medioak erabili, botoak ere bai, bakoitza jakingo du zer den egokiena fasismoa eta eskuina geldiarazteko eta ez daitezen sartu gobernuan. Desde luego, beraik entratuak egiten dituztenak ez dute konfiantza handirik ematen, baina badira beste indar batzuk da beste botu batzuk agian lagundu egin dezaketenak PP Vox gobernu hori osatu ez dadin. Baina benetako soluzioa izango da gu marko propio bat lortzea, ze estatu honek bere baitan darama hau guztia. Eta hori argi euki behar dugu. Bere baitan daraman, ez da anakronia bat, ez da Frankoren garaiko kontu bat, ez, estatu honek bera darama hori barruan. Eta errepikatu egiten du. Eta hori euskaldunok argi euki behar dugu. Zentzu horretan baita ere, inoiz sare bezalako plataformek ez zerren erreparatu diote, eta justu aurreratu egin dituzte hauteskundeak, eta kontu guzti horrekin lotuta, zer nolako arazoak, edo zer erresistentzia suertatu daitezkeen herri honek aurrera egiten jarraitu ezan. Bai, ez hemen ikusten danaz, Euskadin edo Euskal Herrian mugimendu asko sortzen ari dira eta indar asko dauki, ez? Baina gero, Espainiaran maila ikusten badugu, eskumak geroz eta indar gehiago irabazten ari da, ez? Eta azkenean, hemen hauteskunde gaua, bakarrik EAE, eta, Euskal Herria gutxi gora bera, EAE eta Nafarroa tokatok zitzaidan lantzea, ez? Eta horrekin, kasu batzuk ikusten nituen, non eskerrak edo EH Bilduk indarra irabazten ari zala, baina gero, karo, hurrengo egunean, Espainiako leku guztitako emaitzak ikusi nituenean, asko harritu ninduen, ez? PP kristoneko indarra euki dauelako eta Vox ere asko irabazitzuelako, ez? Eta azkenean, hortan gabitz, ez? Armelok esan dago moduan. Eta berpizten saiatzen dira kanpaina honetan, hori da egin duten guztia, ez? Eta gomengo kanpainan bai ikusiko dugu alako jokusikinak, ez? Eta azkenean, olako gauzak pasatzea Espainia mailan, ere ez gaitu harritzen, ez? Eta kasu geroz eta gehiago gongo dira, ez? Eta mutilauek, 4 urteko kondena dukie, baina 10 urteko inhabilitazioa. Zer da hori? Eta zer gaitik? Bai, ez, eta jakinda ez dakit ertzaintzak abiatutako ikerketa bat ere badela, badugu Eusko Jaurlaritzara begiratzerik. Noski, hola da. A ber, Eusko Jaurlaritza honek, orain pairatzen dugun, esango nuke Eusko Jaurlaritza honek, bertoko jentea defendatu beharrean, ipintzen ditu Espainiako epailen eskuetan. Hori
hori da realitate tristea, eta Angela Murilloren eskuetan ipitzen duzun Euskalduna, badakizu, da hori nazioartean ere esan dute, Europan esan dute, nazio batun erakundean esan dute, emakume hau ez dela inondik inora epaile objektibo bat. Orduan, klaro, zuk hartzen duzu zure polizia eta ipintzen duzu jende gizajo bat, horren esku. Angela Murillo, esalako la Guardia Zibila deitzen dute. Ez da horren esku, zeure erantzunkizuna da, zeure ardura da. Lehengunean, debate bat zegoen eta niri atera zitzaidan, aspaldiko, baina ez oso aspaldiko irudi bat, ez da, nire sarean. Eta ipini nuen, eta zen, gogoratzen naiz oso ondo, 2002ko udan, nola ertzantza sartu zen, orduan batasuna zen egoitzetan, eta ustutzera eta golpeka eta modu oso basatian, atera gintuztenan geudenok, eta ustu zuten zergatik, Audientzia Nazional Madrildarrak agindu zielako. Ordan, berriro gaude betiko kontuan, ez da, ertzantza herria zaintzeko dago, edo Madrileko epaile fascista hauen agindua betetzeko. Hori da estatu hau. Eta hori da jokabidea, eta jokabide hori aldatu behar dugu. Orduan, nik txalotzen dut Amurrio, eta benetan salatzen dut Jaurlaritzak alakoetan binda berriro urtea joan urteak etorri hartzen duen jokabidea, ez da. Euskaldunok ezin gara Murillotarren eta Madrileko politikarien edo zein dela ere menpe egon. Hortik zer datorren ikusten dugu. Eta hori gainditu behar dugu. Guk behar dugu geure sistema propia, hau da, geure independentzia behar dugu. Da hori egin behar dugu benetan. Eta hor doa esplizituki beste ideia bat, ez da. Guk ez dugu behiratu behar zen lan egin Madrilen nagusiki. Alba dugu lagundu PP Vox ailegaz daitezen ondo. Baina gure lan principala egon behar da hemen, naziogintza egiten da Euskal Herria eraikitzen. Eta ez horren beste Madrileko gorteetan edo epaitegietan uste honik, ez da. Horrekin lotuta ez, eta Espainiako gorten osaketarako bozak ez, laster ditugun honetan justu atzo ez, Euskal Herria Bilduk bere zerrenda aurkezten zuen, badaukagu bideo bat horri heltzeko. Zerrendaren inguruko lehen planteamendua da jarraikortasunaren aldeko apustua egitea, bai? Uste dugulako oso lan ona egin dela legislatura honetan Madrilen, zentzu askotan. Uste dugu balore ziur bat izan garela Madrilen. Uste dugu gure babesa politika sozial aurrerako hoiei oso baliogarria izan dela eskubideak berreskuratzeko Euskal Herrian eta Euskal Herritarrek eskubideak berreskuratzeko, eta zentzu horretan gure lehen erreflexioa eta gure lehen erabakia mahai politikoan izan du da jarraikortasuna ematea gure zerrendei. Jarraikortasunaren alde ez, egin nahi du Euskal Herria Bilduk, Madrilgo hauteskundeetan, ez da nola iristen dizuen otegiren hitzei? Zentzua dauko ez, azkenean Madrilera begira, Bilduren lana hona da ez, ni Oskar Matuteren diskurtsoak askotan ikusten ditut, eta ez bakarrik Euskaldunen artean, baizik eta Espainiako beste toki batzuen artean, miresmenarekin ikusten diete Euskal Herria Bilduren diputatuei, ez? Eta azkenean, normala da eurek mantendu nahi izatea, ez? Eta askotan, erakutsi dute, naiz eta batzuk Bildu eta lotu nahi izatea, bai Madrilen eta baita Espainiako beste toki batzutan, eurek politika oso progresistak aurrera saiatzen ari dira jarraitzen, ez? Eta azkenean, geroz eta garrantzi handiagoa dauko behintzat eskerreko blokean, ez? Eskerra Republikanarekin eta Podemosekin, eta, PSOEk bere balantza eskerrerantz
joateko erabakiak hartzeko oso garrantzitsuak izan dira, ez? Gero ikusiko dugu zer nolako gobernua sortuko dan oraingo hauteskundeetan, ez? Baina behintzat garrantzia hor jartzea, importantea da. Ez okerretuan abil azken 4 urte hauetan 5 diputatu izan ditu Euskal Herria Bilduk Madrilen, ez? Ikusi dugu gero, ez nola egiten alako estrapolazio bat, aurtengo hauteskundei begira, 28 hauteskundeekin, ez? Eta Podemos eta Sumar aparte joango balira, ez? Lan Podemosek 3 ateratzen dituen, ez? Datuak horrela ikusita. Begira, nik argi itzegingo dut puntu honetan ere. Nik pasadan maiatzaren 28ko hauteskundeetan Bilduri emanion botoa, ez dut batere arazorik esateko, eta hurrengoetan ere emango diot. Uztailaren 23an Bilduri emango dio botoa. Uste dudalako hemen dauden aukera elektoraletatik, eraginkorrena izan daitekela hain zuzen ere trabatzeko batetik eskuinaren da fasismoaren etorrera, iritziera Madrileko Kongresuan, egia da, eta hori komeni da, eta hori komeni zaigu euskaldunoi ere, hori hola da. Baina ez dut uste jarraikortasuna edo jarraitzea lehengo hildoan izan behar dela konsigna nagusia. Nik hautagai berdinak izatea ondo ikusten dut, nik ere baloratzen dut, egin duten lana, baina hildo politiko berbera jarraitzea nik ez dut uste egokia denik, eta esango dut, batzutan kanpoko adibideekin ere ikasten da. Eta Bilduk RC hartu zuen referentzitzat, esan zuen hau da aliatu estrategikoa, eta berei bezala jokatuko du, bereikin batera. Bueno, RCek egundoko porrota izan du Katalunian, 300.000 boto galdu ditu, zergatik izango da. Zergatik, nik uste dut balantzea egitekotan, horre oso modu harinean eginda, baina balantzea egitekotan Madrilen egin den jokabideaz da bar, nik asko baloratzen ditut, eta lagunak ere baditut, orain ari naiz ikusten horiek nire laguna dira, Matute bera, eta laguna ditut, ez da, aspalditik. Baina nik uste balantzea beste gauza bada. Ze gauza hon ekarri du horrek, da ze kalte. Gauza honak, ekarri ditu mugatuak, aldaketa sozial batzuk oraindik ez dira bete, eta ikusi beharko dugu betetzen diren, hori da beste kontu bat. Baina adibidez, ze kalte ekarri du. Benetan eskuina geldiarazi du? Zalantza handia daude momentu honetan, ez da, estatuan. Alegindu egin da, baina Bildu berak ekarpen handi bat egin du eskuina estatu mailan geldiarazteko eta lortu du, PSOEk berak ere ez du lortu, Podemosek gutxiago, eta beraz hor dago eskuina. Zergatik, estatua den modukoa dalako, ez da. Aldiz, horrek eman du irudi bat hemen eta legitimatu egin du Euskal Herrian estatua. Neurria handi batean, batez ere gazte jentearen artean, estatu horren portaera horren beste ezagutzen ez duen, PSOEen beraren portaera nolakoa izan den eta den ezagutzen ez duen gazte jentearen artean, legitimatu egin du estatua, demokrazia bezala, eta ondorio, hemen jente asko, jente gazte asko, sentitzen da espainol, zergatik ez, ez da? Zergatik ezak oso handia dira. Nik nahiago dut Bilduk indarra hartzea hurrengo hauteskundetan ere, baina gero zentratzea bere lana hemen, ez Madrilen. Hemen, autozentratu lana hemen, eta Euskal Herria, hau da, geure etxea antolatzen lagundu. Bereziki nik uste hori dala gure gabezia. Alba dugu Espainiako herri guztia lagundu? Noski, baina gu ez gaude gure egiteko nagusia ez da Espainian eraldaketa sakona egitea ezin dugulako. Gainera oso indar txikia gara Espainian gu. Eta ezin dugu eragin martza horretan. Guk lagundu egin dezakegu baina gure lan printzipala hemen egon behar da. Eta ni Bilduri eskatzen diot autozentratzea Euskal Herrian. Datorren legealdian. Daukan indarra eta indar gehiago emango diogu aldugun neurrian, baina hemen naziogintza egiteko. Begira bitartean Euskal Herrian nola ari den garatzen, hezkuntza legearekin gertatzen ari den, sakabanak eta Euskararen bilakaera, neurri soziala, polizia, ertzantza osasuna hemen, hori da Bilduk egin behar duen lan printzipala, ez Madrilekoa. Nik uste hor zuzenketa bat egin behar dela. Eta beraz balantzea sendoago egin behar dugula. Botua baina orientazio berria, uste honik, ez jarraikortasuna besterik gabe. Hori da nire iritzi. Honetaz aparte ez, esaterako EAJ-ari begira, falta zaigu oraindik orkestu dezaketen zerrenda hori ikustea, baina Aitor Estebani ez, galdetzen zioten Euskadi irratian okerrezan abil, edo Radio Euskadin ea nola erreparatzen zion, Espainiako
bueno, orain irekitzen dabilen panoramari berari, ez? Ea nor babestuko lukeen, ez? Eta aditzera ematen zuenia derrigorturik zegoela, bueno, Sánchez bera babestera, ez gero ikusita, hemen zer nolako, bueno, batuketak edo egiten dabiltzan. Bai, bueno, EJ batzutan babestu ditu PP, beste batzutan PSOE, hortaz ez dakigu. Azkenengo momentura arte ez dugu jakingo nor babestuko dagoen, ez? Eta azkenean, nire ustez, Carmelo Carrasoia dauko zentzu baten EH Bildu nire ustez saiatu ginda Madrilen geroz eta indarra handiagoa eukitzen, baina gero batzutan horrek mesede egin dio bebai Euskadin, ez? Azkenean EH Bilduren boto asko Podemosenak ziren, oin jala 4 urte, eta orain behintzat Euskadin EH Bilduk Podemos jan dau. Eta orain baliteke gero Espainia mailan berriz be Sumar Podemosekin batera faltin badia zer EH Bilduren edo hemen Euskal Herrian EH Bildu botau induten askok behar bada gero eskerrarako bloke horretara bultatzen dira, hau da Podemos eta Sumarrera hori ikusiko dugu, ez? Azkenean orain oso goiz da aztertzeko. Baina behintzat hemen eskerreko helburu nagusia da eskuma kentzea eta Vox gobernu baten ez sartzea, ez? Eta niretzako hori da garrantzitsuena. Gero nork irabazi eta nor galdu EH Bildu, Podemos, eta EAJaren artean Madrilera begira, behintzat danak batera jartzen badiezen PSOE-rekin. Eta gero bai, badaz askok esaten el voto útil dela PSOE boskatzea. Nire ustez, PSOEk geroz eta indarra handiagoa aukitzea besta ez da konbeni, ez? Ze PSOE bat bakarrik gobernuan, naiz eta horrek eskumako bi alderdiak alde batera utziz, ez dakit mesedegarria izango zen. Bukatzeko labur, Carmelo? Bai, hasteko EAJ ari gara. EAJ eta Jaurlaritza une honetan dira itsasuntzi bat arrakalaz betea. Eta ondoro atzen hasi dena gauzak argi horrela da. EAJ ze konfiantza emango digu guri urrengo hauteskundeetan eskuinat eskuin muturra gelditu nahi baditugu benetan, eurek ari badira mai azpiti negoziatzen orain poltronak, ez da? Hori ez du konfiantzarik ematen EAJak. Bigarren kontua diozu, EH Bilduk irabazi ere egin du elektoralki hemen Podemosen botuak. Claro, baina arazo nagusia ez da botuak sumatzea baizik eta zertarako erabiltzen dituzun. Botuak eta karguak. Hori da, PNVek hori irakatzi digu modu negatiboan aspaldi. Hau da, nik nahi duana da EH Bilduk bere botuak eta indarra modu egokian aplikatzea. Eta hori batez ere Euskal Herria eraikitzen egin behar da. Ez estatua eraikitzen da estatuari legitimazioa ematen, nire ustez. Honekin hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko biei, gaur gurekin izatearren, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Sorpresa zu etortzea? Ez esan hori irati. Gauza oso garrantzitsu bat esan dizu. Ez denai ez da esaten. Entzuzuk niri.